Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Etik saioarekin aurrera jarraituz gaurkoan abesbatza kontuak izanen ditugu mintzagai, musika munduan ibilbide luzea duen pertsona bat hementxe daukagu, Fermin Iriarte, arratsaldean eta ongi etorria Xaloa telebistara beste behin ere. Baita zuri ere. Bueno, hasi gaitezen pixka bat zure pertsona ezagutuz, Nafarroako iparraldean jaio zinen, ezta? Ni Zugarramurdin. Zugarramurdin, bueno, ia mundu guztian ezagutzen da Zugarramurdi. Zer erran behar du Zugarramurdi buruz. Herri ezaguna. Herri ezaguna, herri polita, herri xarmanta, eta han sortu nintzen, eta bueno, gero handik hasi nintzen ja nire bizitza egiten. Oso, Zugarramurdi sortua izan zinen, zeintzuk dira zure aurretako lehen oroitzapenak herri hartan? Bueno, ni beti izan naiz persona aski zoriontsua eta txikitatik nintzen berdin, eta ni Zugarramurdin ere, ez dakit, ni oroitzen aizena da beti jostetan, eskolare batzutan ez nintzen gaten, maizuak ematen zizkidan izugarrizko golpeak, baina ni beti, bueno, eta jostatu, inauterietan hemendikara tamborrakin jotzen, beti nire mundua hoi da. Beti jolasten, beti zorion zua, eta ez dut bertze behintzat jikitatik, eh? Zertara jolasten zineten Zugarramurdi aldean? Bueno, Zugarramurdi badakizu, pues, aroa zela, eta ezakitzen hartzen zenen, gero barrikak ere, ibiltzen ginen barrika gainetik, eta gero pilotan. Pilotan ja txekitatik, bagenuen ja etxenike profesionala izan zen, remontista, eta gu ibiltzen ginen paleta eskuz eta gomazko pilotan, eta frontonean, egun guzianan. Nola gogoratzen duzu garai hartako eguraldia, eta duela gutxi ere, beste pertsona bat izan zen, ba, bueno, ez oso urruti dagoen beste herri batekoa, eta garai hartako elurteak oraindik handiagoak izaten ziren, ez? Ez orain oraingo eguraldia bezala. Bueno, Zugarramurdin elurrat, erraten duzu elurrat hori? Gero, han, itxas ba, ondoan dago, eta egiten zuelaik, bera lasa urtzen zen, han ez ditu, eta hotza, orai dela ezakit ganden urtean edo eman zuten, zela Nafarroako herri epelena, Zugarramurdi dela. Beraz, klimaldetik beti goxo egin. Bai, beti, udan eta hola, bai, zu, bero zakarra egiten du, ezea eta hoi, baina nik alde hortatik elurrak eta hoi ez ditut ezautzu, ez? Bueno, behintzat, bai, hombre, nik egin ditudan lan hoien artetik Zugarramurdi adibide lan bat dut, Zugarramurdi laurtaroak, dena argazki guzia laurtaroetan. Eta neguan elurrakin mendiak ateatzeko jo, izan nuen suerte urte hartan, baina deitzen ninduten Zugarramurditik, zu bada elurra gaten nintzen bere alaxe eta igual eguardirako elurra pixt ja gaten zen, baina bueno, alde hortatik ez dut bueno, uria eta hoi bai, baina ez. Osangi, bueno, Zugarramurdi oso herri berezia izan da, ez? Nafarroa guna da. Oso herri berezia da, sorginen herria, nola bizi izan duzuzuk hori guztia? Bueno, han, karo, sorginen puntu hau etorri da berandua, gu bizitzen genuen gehiago kontrabandoa. Kontrabandoa, bai, karo, txikia ginelaik, igual aitak, eta tamak, bueno. A ber, hartzazu astoa eta eraman behar duzu bereko bentara, pues, burra, pues, mantekila, eta zerbait, ekero handik hartu, eta baziren bide batetik Guardia Zibila bali baziren, hor daude, orduan bertzealdetik, eta gehiago zen kontrabandoi, eta bagenuen guk ere, ba, gaur paste behar dut, ba, pasten genituen laupitokeri, gauza, baino, sorginen baino gehiago, aize gehiago kontrabandoen afera. Beraz, sorginena hori geroxeago ezagutu zen, baizuek altzaroan nahi bidez, ez zenekiten hainbeste erren ingurua. Keba, sorginen mundu hori guk, nik behintzat, ez genuen sobera horri buruz hitz egiten, eta gero badakizu,
etorri da bai turismoa, bai gero historiak ere, historia egiten dutenak ere, gero Logroñoko aferaura ere berriro landu da, zorionez, zorionez. Eta gero sortu ziren persona batzuk, Zugarramurdin horri buruz lan egin zutenak, gero Baroja eta hoie denak, baina hoi da gure garaian oa indiketzen. Gero xago etorri zen. Gero xago, bai. Bai. Zu txikia zinenean, zertan egoten zinen pentsatzen, zerekin amesten zenuen izatea handia zinenean, lanbide bat bat zenuen buruan, edo gero denborarekin irakasle izatea erabaki zenuen. Bueno, hombre, anekdota bezala, estudioak, han Zugarramurdin ginelaik, pues badakizu, apezak gaten, edo kaputxinoak edo jesuita gaten zirelaik, baten bat gaten zen seminariora, eta ba, igual zu, baino, eta hango gure ametsa zen, han segitzea, nekazaritzan, eta bertze gau, eta geni oroitzen naiz, nire amazenak erraten zidan, igual noiz bai gaten nintzen hor loitera aita eta main erdian hango atzera txiki-txikian nintzelaik, eta ban, pues, ni handia naizelaik nahi dut izan aita amarekin lo egiteko. Oie, eta bueno, pues igual hoi zen, ere ametsa. Aita izan amaikin lo egiteko, baina ametsa konkreto bat egitan, izango zen, pues, hango denak bezala, edo nekazaritza eraman, edo igual ostatu bat hartu, baina hala, ez. Inguruan zen dutena. Bai, bizi normala. Eta, karo, ni Zugarramurdi utzi nuen, ja mala urtekin. Ganginen, gu maizterra ginen, eta, karo, etxea ja ari zen zahartzen, eta nagusiak ez zioten saldu nahi nire gurasoei. Eta, ni pentsatzen dut, bazekilako nori saldu. Eta, orduan, zer nortzuta, erosi etxe bat aizkunen. Baina, bueno, ni aizkunen gaten aizan aiain etxera, eta hoi sartu eta punto, baina ni nire bizi guzia dago Zugarramurdin. Baina ni amalau, amabortz urtekin ja utzin, eta gero gaten itzen bakantzetan. Beraz, amalau urterekin Zugarramurditik atera zinen eta Iruñera etorri zinen ikastera? Bueno, sartu nintzen egon nintzen seminarioan. Alsasun, gero filosofia Zaragozan, eta bueno, eta gero hor filosofia ja estudioiekin ematen dizute titulua ja maisua izateko, konbalidatzen da. Eta gertuan da utzi, eta gero ja ikastola, San Fermin ikastolan, pues bakizu garai hartan orai dela asir-asiran izan zen, balima zenuen titulo baten bat, eta gero euskera jakin, eta gero banakin suertez, bai maisua, bai ere banuen kiroletarako titulo txiki bat, gero musika amateko, han Jesus Atxak hartu bituzten bere alaxe, eta hor nire bizitza, gero Madrilen egon itzen ere ikasten kanto, izan nuen beka, Nafarrako gobernuen aldetik beka bat, eta Madrilen pastu nituen hiru urte zoriontsuak ikasten, bai kanto, ere lagun batzuekin sartu ninduten konstruzionese kontrataz goizean egotekoan, eta gero Madrinen egoelaik gelditu nintzen pilotan Espainiako txapelduna, eta ganintzen mundialetara Uruguaiera, eta, bueno, gustora, eta baino gaineran pelotariak ibiltzen ginen, ba, hemen, ez dakit, adibidez, Iruñatik Barcelonara, ez dakit nora, gaten ziren taksi batean igual 8 persona edo, handena bidai guztiak edo Talgon, edo Hegazkinez, edo ba, giren mimatua ginen, oso ongi. Eta gero ikastolan, eta punto. Errantzidaten han Madrilen. Madrilen, ba, jo, gelditu zaiten, hombre. Ba, hemen baduzu zure masterako ere badugu lana, Korte Inglesen edo nahi duzun tokian, gero zaude koro nazionalean sartua, egiten alduzu lana, gelditu zaiten mentan, ni etorri nintzen unat, eta ez nahiz damutu, ni gelditzen baliman nintzenan, seguraski gaur egun, ez nuke idatzi zen, seguraski Zugarramurdiko liburua, Zugarramurdiko lanak, ez nintzen izango seguraski koroak, eta ez nahiz damutzen. Kortzein zaude.
Ez, ez. Berez gaztaro polita, ez? Bizitzen zenuen eta leku desberdinetan. Hori da. Horzanki. Bueno, horretaz, en gaztetan errebeldea izan zara? Ni izan naiz eta naiz, eta izango naiz. Ni injustiziakin, baino eguneroko injustiziakin, ez zaizkit bat ere gustatzen. Eta naiz, erraten den bezala, ez naiz violentoa, eh? Baino ez dut aguantatzen ba, injustiziak eta baino gainera injustiziak ikusten ditugu edozein tokitan, ez bakarri politikoen artean. Hoi dudari gabe, ja, aspaldi utzi du ja politikoen afera, eta bueno, batzuk oraindik badira, diru nahiko desenteak, baina, bueno, eta adibidez musika arloan, ikasketa arloan, badira eguneroko injustiziak eta horregatik idazten dut maiz Enkartasal direktor egunkarietan, erraten diate, baina zergatik sartzen zara, ez, pues, ezin dut, orduan erran behar dut, bai pilotan igual gertatzen den, kiroletan gertatzen dena, koroetan gertatzen diren gauzak, edo bai federazioan dela, ez dakit zer, ez nago konforme egiten diren gauzakin, eta ni isiltzen alnitzen, baina ez idatzi behar dut, eta nik uste dut hola jarraituko dudala. Amala urterekin ateratzen den etxetik, eta nomada xamarra ibildu zara, ez? Bizitzen zehar, leku desberdinetan bizitzen. Bai, Madrilen, gero Zangozan, han ezkondu nintzen, eta gero Iruñan. Eta Zugarramurdin. Eta Zugarramurdin, bai. Osandi. Eta nolakoa da hori hainbeste lekutan bizitzarena? Aberasgarria da, leku desberdinak ezagutzarena, jende berria. Bai, dudik gabe. Bueno, ni naiz aski herrizalea, baino ez zaita jola bertzetokietan bizitzea. Adibidez orai, erraten badiate, Madrilen moldatu nintzen primeran, bertzetokietan ere bai, gero Iruñan ere bizi naiz gustora, eta orai, pentsatuko nuke, behire, igual astokari bat erraten dut, baino pentsatuko nuke, ba, orai, etxe txiki bat Zugarramurdi, eta irian ere, karo, iria zugar, Iruña den bezalako iria, Iruña herri bada. Herri handi bat. Eta hemen dituzun medioak eta pentsatuko nuke oi herria gatera edo hemen Iruña ongi bizitzen da. Ongi. Herrianan ja pixka bat gelditzen zara, pixka bat baztertua, zure lagunekin gero da bertzegai, ba zure lagunak ere ikusten duzu ari direla zorionez, zoritxarrez. Hiltzen eta ni lagun bat hiltzen zaidanean gelditzen naiz hortan bai eta nire lagun nauniz ja hil dira Zugarramurdin eta Iruñan duzu horregatik moldatzen naiz edozein tokira berdin zaiterean Ekuadorrenan oianean bizitzea indiokin berdin zait gustora gain nintzen. Lana eta bizimodua, bizitza uztartzarena nola eraman duzu zure bizitzan zehar? Bizi lan bueno, egiteko edo lan egiteko? Lana gaizki da erratea, baina ni lana gustatzen zaita, ni gehiegi. Hombre, gauza bat erranen dizut, 36 urte hauetan, ikastolan egon naizen 36 urte hauetan, ez dut egun bat bajartu. Eta ganaiz sukarrakin eta gozekin. Ni hortarako naiz, orai koroekin berdin, langilea beti erraten dut. Ni baino musiko onagoak aurkituko duzue edo zein tokitan. Baino ni bezein langilea gehiago, hainbertze behar bada, gehiago ez. Horda niretzat lana da bizitza, lana. Ni lagun bat, bueno, lagunak edo nik alferrak, ez naiz rasista, bat ere. Bueno, hola. Baino, langileak alferrak ez ditut aguantatzen. Alferrak, biziuntan lan egin behar da, langilea izan behar duzu. Bertzenaz, alferra direnak ez aizkit bat ere gustatzen. Eta alde hortatik, lan gehiago eta zorion zuagoa. Beraz, esandakoa kontuan hartuta asko gustatzen zaizu zure lana, zure lanbidea. Hori da tema, gustatzen zaizkidalako nire lanak.
pues ibili naiz, pues irakaskuntzan, irakustea gustatzen zait haunitz. Horregatik dut ere gurasoekin bertzeko oro bat erakusteko, eta beti berritzen, Eta gero, bueno, pilotan lana ez da izan, baina izan itzen ere profesional, zure gauzak, gero musikan, koroa, zangozako koralda, San Fermin koroa, bertze gurasoen koroa, osea, ni nire bizi guzien egin dut nire gustoko gauzak. Hori ere bentaja dut. Igual, fabrika batean ez nuke pentsatuko berdin, kasu. Nik erraten dut, nire gustoko lanak egin ditudalako. Alde horretatik zorte handia izan dut. Suerte, izugarrizko suertea. Baina izugarrizkoa. Eta beti nire gustoko gauzak egiten, eta oino gainera dira lan aberasgarriak, beti egon behar duzu gauzak berritzen, irakurtzen, beti, eta orduan, pues, hori, gustora. Adinarekin aurrera eginez, bizitzaren ikuspuntua eta ikusmoldea aldatu egin zaizu zuri ere? Bueno, ez dakit, ni puntu, oinarrizko puntuetan berdin pentsatzen dut, adibidez, zerrengo, bueno, niri beti gustatzen zaita honit bidaiak egitea, eta ibili naiz munduan zehar bidaiak egiten, gustatzen zaita gauza berriak ikusi, eta ni segitzen dut ilusione berdinekin. Eta orduan alde hortatik, ni behintzat personalki, eta hoi erraten didaten erekin ibiltzen diren, jo duzu, orai dela 40 urte zenituen ilusioekin, igual, nik ilusioen ez dut galdu. Nik uste dut hoi dela, eta lehen erran duguna, zure gustoko lanak balin badira, eta ez naiz behin ere aspertzen, orduan nik pentsatzen dut, segitzen dut igual, nire adinekin lan egin behar dela atope, batzutan familiak, karo, ondorioak familiak nabaritzen ditu, ordu gutxiago familiari, eta baina, barkatzen haute. Eta hortan ez dut aldatu, adibidez izaten altzen, bueno, nila desilusionatu naiz, eta egin ditut bizitzan ez dakitzen bat lana, eta baino gainera lanak normalean gehienetan dena doaini, kobratu gabe, borondatez, mira, Nagoia kokotaraino eta utzi behar ditut. Pues ni segitzen dut, beti gogoakin, gogoi, egun batez ilusioneoi galtzen badut, orduan ja, orduan hasiko naiz ja jubilatu moduan, kaskarrabias bat, edo ez dakit zer. Momentuz ez, segitzen dut, atope. Hora izango nuke gogoa ere beste koro bat, koro berri bat egiteko. Gustora. Arazori gabe. Bai, arazori gabe. Osasuna dudan bitartean, ni hemenago lan. Osongi, bueno, 40 urte luzez San Fermin abesbatzan aritzen zarela. Konta eguzu pixka bat nondik datorren abesbatzekiko daukazun grin hori. Bai. Nola sartu zitzaizun, ez? Musika irakaslea izateaz gain, hainbeste abesbatzekin hor aritzeko. Han ikastolan ordutegia orduan gelditzen ziren aurrak bazkaltzeran, eta bagenituen bi ordu rekreoa eta hola. Eta sinitzen karo nigan, eta beratxe 1975ean, eta ja, egin koro bat egin behar dugu. Bueno, eta sinitzen aurrekin. Aurrekin gero sartzen zara Europa pueri kantoresekin, horrekin gaten zara Parisera, Bruselasera, Romara, ez dakit zer. Eta ari zara, eta aurrak segitzen dute, koro 40 personako koroa, mutikoak eta neska gehiago. Eta gero, hoi gakizen aurrera, eta zu, adinaia unibertsitatera gaten zirelei, koroa segitzen zuen, hemen gaude, pues 40 urte gaude lan. Eta orai ditudanak, koroan daudenak, gaztenak ditu 23 urte. Pues, zaharrena 40 piko. Pues denak 10 urtetatik daudenarekin abesten. Eta gero, hor segitzen dugu, hasi ginen ere Europa kantatere egin ginen kideak, hor egin ginen Suizan, Austrian, Barcelonan ere egiten dituzten bilkoretan, eta gero konkursoetan, nahi gabe sartzen zara dinamika hortan, eta beti
nesken koroa, beti noizean behin izan dut zalantza baten, bat ez duzu nahi misto egitea edo. Ez, gu hartu dugun izena da, ba, nesken koroa, boz txuri eko koroa, eta egin ditugu sei grabazio, sei diska bat ditugu, eta hor segitzen dugu. Eta aurten, 40. urtemuga ospatzen ari garenez, Gabonetako kontzertu hontan, 21. eman behar duguna, udaletxeak antolatzen duen kontzertu horietan, ba, etorriko dira, kanta batzuk gogorazteko, ba, eta laguntzeko, abeslari horiak, orduan biltzen gara jaia 40, orain koroa da txikia, 12, baino 12 denak oso solfeokin denak, konservatorioko karrera batzuek badute, maila, eta hor ere, pues, ezin utzi, noiz utziko dudan, hoi da nere, hoi da galdera bat, zuk ez dira zu egin, baino nik egiten du, noiz utziko dut, ha! Ba, ez dakit. Momentuz ez. Momentuz ez. Baina badakizu, edo zein momentuan ja osasunaren aldetik, beharriko haindik zaitzen dudalare pilotan jolasten, eta hor, lapalak hortan, eta dena. Eta ni pentsatzen dut osasun aldetik ongi nagoela, baina ere etorkizuna, pues ez dakit momentuz hor gaude. Eta bihar ikusiko dugu. Abes batzanekin 40 urteia eman dituzue, baina aurretik ere aipatu diguzu Madrilen ere izan zenuela aukera egoteko, bai, Zangotzan. Claro, Madrilen Zangotzako goralaren nik egin nuen, egon nintzen hori ere 43 urte, oraia dago nire ikasle bat, zuzendaria bezala batzutan gaten naiz, laguntzera eta hola, edo ezin duela berak, edo abestera, edo gaten naiz, harreman honetan nago, askionak. Eta gero Madrilen hasi nintzeni koro nazionalean. Koro nazionalean horreiz profesionalak dira. Eta unio gainera abestu genuen koro nazional hortan lehenengo emanaldi garrantzitsua izan zen Kuenkan, semana religiosa de Kuenka. Eta han abestu nuen solista bezala. Mezzo-soprano batekin, mezzo-sopranoi dago munduan ja profesionala eta zakitzen. Eta nire, bai, baina nik nahiago dut hor ere personalki erraten dizut. Nik ez dakit abeslariek nola aguantatzen duten hainbertze saio. Nik ez dakit aguantatuko nuke abeslari be. Ni naiz gustatzen zaiz zuzendaria izatea. Zuzendu, eraman, erakutsi. Baina hor, eta repikatu, eta berriro, eta zakizer, eta aguantatu behar duzu zuzendari arraroa balima da, igual nina izarraroa, eh? Aguantatu behar duzu, nik ez dakit, abeslari bezala aguantatuko nuke. Buah, baina nire musikan, nire gauza da zuzendari izatea. Hori da zure lekua, eh? Hoi da nire beto. Eta horregatik naiz hain zoriontsua. Ni disfrutatzen dut itxuski, eh? Eta hor nago gustora. Bueno, ipatu diguzunagatik 40 urte luze hauetan hainbat lekutara ere bidaiatzeko aukera izan duzu, ez? Bidaia bez batzatik. Bai, bidaia egon gara Europan zehar, ba, bueno, estadoan asteko Nafarroan gure artxiboan gure kurrikuluma ikusten baduzu egon gara 72 herrietan, Nafarroan. 72 herrietan. Lehen gaten zen erres herrietara, badakizu. Zen, herriko besta. Ba, bueno. Meza nagusian, koro eta konzierto. Ditzen, moraia ez dute deitzen, eta, bueno, ez dago diruit, ez dago gogoik ere, uste dut. Bueno. Eta gero, puri kantores bezala, Erroman, Milanen, Lekon, Venezian ere egon gara, gero hemen Parisen, eta toki guztietan abesten, Bruselasen, eta gero Europa kantatekin Luzernan bialdiz, bidai zoragarriak. Linz, Austrian ere bai, Barcelonan, ordan bidai, eta gero gure aldetik ateratzen genuen diruekin egin ditugu bidai batzuk, eta nire abestu dugu Tunezen, abestu dutela Abandan, eta, en fin, abesbatza muitu da, zergatik muitu da, arrazoia erresa da horretzen. Hauek ikasleak ziren bitartean, zuten, Gabonak, libre, bidaiak egiteko. Aste Santua, libre. Eta, uda, libre.
eta da egiten direla ekintzak, egiten dira temporada horietan. Claro, gero ja, hasi ziren ezkontzen, eta zagitzen, orai zailagoa, baina, karo, garai hartan, bidaiak egiteko primeran, zituzen bilabete, udan bilabete libre. Gero, kontzierto haunitza egiten dira ere, gabonetan, guk ere libre, aste santuan berdin, pues, horregatik bidaia haunitza egin ditugu. Abis batzen egoera, nola ikusten duzu? Aipatu duzu, lehenago 72 herritan egon zaretela Nafarroan, herri askotan ere, ez, egoten ziren eta dira herri abes batzak. Bai. Nola ikusten duzu hori dena, bueno, barrutik primeran ez bai, duzu? Orai, dauden bezala, bere bizi moduan dauden bezala, bai ezkondua, bere familiakin eta bar. Egin ditugu bertzealdetik, hainbertze bidai, herrietara ere gatea, ja, orduan ez da rokeria hori erratea. Behar bat ez digu bertzeko hori egiten dien ilusionea, egon gara unitzetan, orduan guk orai prestatzen dugu, harreman onak ditugu Iruñako udaletxekoekin, departamentu, kulturako departamentuekin, eta urtean bat edo bi konzierto serio, onak, bai musikaren aldetik, bai ekonomiaren aldetik, bai propagandaren aldetik bi kontzierte, gero konbenirako bai San Fermin txikiton eta bertze baten bat, eta guiak ez dugun nahi gehiago. Prestatu beti gauza berria prestatzen, hori bai. Baina adibidez, Nafarrako egunean, pues, gaten ginen oraia ez gara joaten. Dena dira irakasleak, 12 dira irakasleak. Jo, ez zubia badugu, ez dakiz zer. Eta orduan, alde hortatik, ditugu ekintza gutxi, baino guk aukeratuak eta guk prestatuak berezik. Eta kanpora begira, Nafarroan edo eta mundu mailan nola ikusten duzu abes batzen egoera? Bueno, orai... Bal bere garaian bat zuen bai, orai gehiago. Nafarroan daude abes batza unitz, inoiz baino gehiago. Eta gero bakizu gertatzen den, kantuz eta, ez? Badirela gazteak, konservatoriotik ateratzen direnak, eta praktikak egiteko, eta zakizzer, hartzen dituzte koroak, eta sortzen dira, bai eskuelas de musikako eskoletan, herrietan, eta orai daude inoiz baino koro gehiago. Orai maila, badago, beti bezala denetaik, ez? Eta horregatik, eta denik ikusten ditu zuzendari gazte haunitz. Beraientzat ere esperientzia bada, badira kursilloak eta horrela ikasketak egiteko, eta gero praktikan nahi dute hori egin, eta bai, haunitz. Maila, beti bezala, denetaik. Baina kantitateak koro haunitz daude. Denaen presentzia hori onuragarria, ez? Ba. Naiz eta denetarik egon, ez? Ba, maila guztietakoa arlo guztietan bezala. Eta gero ikusten da, zuzendariak prest daudela, hori ikusten da. Behar bada, ez dute izanen beraiek nahi duten koroa, baina ikusten da, zuzendariak prestatua daudela. Gure garaian, zuzendaria edozein, badak zuzen, bueno, edozein, konpasara eman, eta sarrerak eman, eta kitxo baino, karo, zuzendaria bertze gauza behar du. Sentimentuak espresatu adierazi, eta obra bakoitzaren mamia jakin, hoi dena erakusteko abeslariei, eta oraia dago jendea prestatuagoa, dudik gabe, hoi bai. Horein txedertan, San Fermin abeslatzen beraz itzordu berezia prestatzen ari zarete, gabonetarako. Bai, gabonetarako eskartzen dizut ere galdera hori egitea. Nik horregatik batzutan nekatzen naiz igual beti erin naizelako gauza berriak prestatzen. Horrek ere lan handia. Adibidez, aurten 40. urtemuga ospatzen ari garelako, lehenengo partea izenburua da estreno de bilantzikos, gabon kantak estrenatzen, orduan. 7 kompositore nafarrak komposatu dizkidate 7 bilantziko guretzat, guri dedikatuak aurten estrenatzeko.
Orduan beti estrenoak, denak, zaz, kompositore famatuak eta denak, eta egin digute gustora. Eta gero ja, bigarren partea da, pixka bat oroitu, gogorazi, ezautu ditudun, guk daukagu artxiboan, jaia berreun gabon kanta, Berreun gabon kanta, seginen potasa zen, berien konkursoak, Iruñan, udaletxean, eta bar. Orduan ditugu gabon kantak apunta pala, orduan, hoietaik, estimatuenak eta politenak hartu ditugu bertze 8-9, abeslari hoiekin abesteko batera. Eta aldu dira, etorri dira, bueno, izugarrizko ilusioenekin, hau nitzek errandiaten, nahi dutela berriro koroan sartu, karo, gauza bada, jeji, jaja, kanta bat, konzertu polit bat prestatzea, eta gero, hau bukatzen delaik, gabon kanta bukatzen delaik, hasi behar dugu egunero, lan, ta lan, ta igual kantak zailak, eta arraroak, eta hau ez da, baina, joe, sartuko ginateke guztuara berriz, eta ez dakit zer, bai, ez dakit zer egin entoi, behar bada baten bat sartuko da. Eta orduan, aurtengo nobedadea hoi izan da. Adibidez, nik handen urtean egin genuen San Antonion, Kaputxinotan, Iruñan, ba, ari ziren ospatzen Kaputxino etortzetik 75 urte. Orduan, eman genuen gabon kantaldi bat, bilantzikoa denak kaputxinua konposatuak. Zazpi badituzte, zazpi, baina karo, hoi ere bilatu behar da, artxiboa. Gero horrai dela bi urte ere egin genuen bertze kantaldi arraro bat, baina aski polita atera zen, zoragarri atera zen. Ba, titulatzen zen, Gabonak, Gabon kantari gabe. Ez genuen Gabon kanta bat ere abestu. Baina denak Gabonetako mensajea. Justizia, pobrezia, maitasuna, hoi denak Gabonetako mensaje egiten denoi, kanta horri buruz prestatuak. Eta, en fin, beti ez abestagati betikoak, ez? Ja gaude, ja pixka bat aspertuak. Eta alde hortatik, korok ere eskatzen diate, amabi horiek segitzen dute beti ditugulako gauza berria. Bertzen da diagoa aspertuko ziren, eta gain ziren. Baina, bueno, eta hor ere lan egin. Duari eman behar. Bai, hoi da. Beraz, kontzertu ere zau izanen da 21? 21. Bai, San Saturnino. San Saturnino zergatik, San Saturnino ba, izugarritzko akustika duelako. Akustika zora garria. Guk ondarraren disko bat egin genuen lehenengo zatia, grabatua estudioetan, baina bigarrena izan zen hor konziertoi grabatua eta gelditu zen tokia da zora garria. Eta gero jende hau niz gaten da, hortan ere suerte hona izan dugu, beti jendea gaten da, beti, hau niz. Eta jendea gurekin dago, eta alde hortatik, ba, atolatzaile konturatzen dira elizak betetzen ditugula eta ematen digute beti kantaliek. Alde horretatik ere pozik, ez? Bai, bai. Egiten lanaren errekonozimendu hori, ba, jendea joaten delako. Dudigabe. Nik beti erraten dut, San Fermin koroak baditula lau laguntza, eskerrako jei aliatu garela 40 urtetara, bada San Fermin ikastola, dudari gabe. Bigarrena da komunikazioko prentsa, eta hori dena beti gurekin. Bai, telebizionan notizia berriak eman dituzte, karo, nik ere gaten aiz atetara, ez du, errantzatu zerbait. Gero publikoa, dudari gabe, publikoa beti bete dituelako gure konziertotan, eta gero, bai, gobernuko kultura arloko antolatzeilek, hoi ere, bai, baino batez ere, departamento, kultura departamento udaletxekoa, Iruñakoa, beti egonda gurekin, beti bai, baino, karo, beti eman dizkigute kantaldiak, baino, presentatzen banituen gauza berriak. Zer ekarri behar duzu aurten, baduzu gauza berri bat, bai, pues bale. Orduan eskerrako hiei, eta orduan horiek izan dira gure laguntza garrantzitsuna. Zutabea.
Bueno, orain esku artean daukazuena kontatu diguzu, hemendik aurrera baduzu ez zer buruan, hortxe bazabiltza makinatzen zeo zer gehiago etorkizunerako, edo baduzu orain txe bertan nahiko lan. Bueno, astonetako kontzertu. Hau bukatzen denean, Gabonetako kantaldia hau finitzen denean, asteko ni mentalki atxeden bat hartuko dut. Igual ez dakit izango den atxeden konkretoa, igual saituko dut, baina mentalki bu, jazta, pastu da berrogei. Kainen ere eman genuen kanzertu berezi bat, eta enfin. Eta harrapatu nauzu hor, harrapatu nauzu, egin diazu galdera bat, harrapatu nauzu enorsai. Par momentu enten, garbi-garbi ez dakit nondik nora jokatuko dut. Badut buruan gauza bat, baino alde batetik igual ditugu kanta batzut zoragarriak. Igual horiek errepasatu edo bertzenaz daukat aste santurako kontzertu berri bat, baino hor nago dudan eta ez da errateagatik, ne honek ez dakit ere zer egin den dudan. Baino momentuz deskantzatu behar dugu pixka bat. Bakiru nola gauden, astuntan ere jaiagun eron saioekin gaude, daude atopeia. Bueno, abez batzaren kontua alde batera pixka bat utzita, baina ala ere lotura baduena gizartarekin konprometitu beharra dugu. Hombre, karo, ni pentsatzen dut, koroak, koro nik behintzat, eramaten baditut abez batzak, da, eta horregatik bilatzen ditut kantak jaze tekstua duten, behiratzen dut haunitz, ze mensajea, ze mezua duten, eta nik uste dut alde batetik egiten dugula, bialtzen dugu edo eramaten ditugu zorionak, ematen dugu bakea, ematen dugu maitasuna, ez dakit orduan ari gara soziedade bat onagoa egiten, adibidez egon ginen hor abesten Nafarrako jauregian hor Alepoko uni eman ziotelaik, saria eman ziotelaik, egon ginen abesten. Eta karo, aurkitu genituen kanta bakeari buruz, kanta kamodioi buruz, ez dakit zer naturai buruz, Beethovenen kanta gizarteari eta izadiari kanta bat, nik uste dut hori ere kantatzea ari zara zerbait egiten izateko, transmititzen zerbait. Errateko, bueno, eta zure kantatzea erran dute, horregatik bilatzen dut, hauni begiratzen dut, hauni ja ze tekstuat eta ze hitzer dituzte. Natura, zaintzen dugu? Bueno, nik uste dut, nik ala pentsatzen dut, behar bada egunero eta gehiago, baina ala ere falta da oraindik natura, ez dakit, zaintzen da, hombre, gaur egun gure garaian egiten ziren astokeriak ez dira egiten, zorionez. Baina gero bakoitzak, ni beti erraten dut, bakoitzak, ez, egiteko gure bizia, ez dakit, alaiagoa edo gustokoagoa. Adibidez, nik aletik gaten aizelaik. Erraten ditut gauza txiki horiek. Normalean gauza ondietan bai. Ez dugu bai zuaitzak, kasu basoak, eta ez dakit zer zaintzen dira. Adibidez, gaten zara horra, igur basara, da hodena zaindu autoak ez dira sartzen al. Ikusten dakit. Baina gero eguneroko gauza, ni adibidez badut, ez dakit mania den. Ikusten baduzu paper bat lurrean. Total paper bat. Bueno, pues paperoik entzen baduzu, paper bat gutxiago da gola lorrean. Eta bertzeak egiten badu berdin, eta bertzeak egiten badu. Gauz hortan, bueno, bai, nik uste dut bagoa zela egiten dela, lehen baino gehiago bai, orain falta dela, baino egiten dela. Gero badakizu, ni programa eta horrela ikusten ditut, eta natura dira mendizaleak eta bar, uzen omen dituzten mendiak etxuna porkeria, ez? Hoi Everest eta mendi guztiak egumen daude, eta Euskal Herriko mendietan ikusten dira latak eta ezakizzer. Horre gero dira oso ekologistak eta ezakizzer, baina horrez dituzte porkeria guztiak. Hombre, ni San Cristobalera gaten naiz,
maizu oinez goiti eta ez dago zikina, ez dago nahiko txukun. Nahiko txukun bai. Pentsatzen, ni aise zikinagoa ikusi dut, eh? Lehen aise zikinagoa. Eta gero zugarramurdi han mendiak ingurukoak ere garbi ikusten ditut, nik uste dut hortan aurreragoa zela pentsatzen. Oso, ongi bada ekite erantzuna baiezkoa izanen dela, baina bidaiatzea gustoko duzu. Boa. Eta zoi bidai mota. Bai, orai badut, buruan dut edo Boliviara gatea, altiplanoa ikustera, han Manuelako lagun bat musiko askiona. Eta han komposatu zituen kanta zora garriak. Eta edo bertzen da Sudafrikarat. Ni Afrikan egon naiz animaliak ikusten, baino falta zaizkit hor kokodriloak eta horrela ikustea eta horra ba omen dire eta gero ere bada aspertua nago badakizu zertaz. Ja hor bai adinekin bai. Adinekin nago kokotaraino aeropuertoetan. Talde hartatik eta orai badakit badela bidaioi adibidez Sudafrikara Madriletik zuzen. Baina adibidez Afrikara gateko. Lehen eta orai ere Keniara gateko. Iruñatik Madrilera. Madriletik igual 8 orduan Amsterdam. Amsterdamen bertzere 8 ordu Nairobira. Ni aeroportotaz nago kokotara. Eta horiek igual kendu diate afizio pixka bat, Baina bertzenaz, buah. Niretza da bidaiak egitea, bueno, gauza ederren. Ze herrialde ekarritu zaitu asko munduan? Afrika. Bai. Egon naiz ere, bueno, Afrika kasu, Argentinan egon naiz bortzaldiz. Argentina da, Patagonia eta hori dena, Pampak. Ikusgarria. Baina Afrika da bertze mundu bat. Guztiz ezberdina honekin. Konparatuz. Dena, herri guztia pastan zinenan, karreterari gabe dena lokatza, dena lurra, dena da airean, dena saltzen erosten, dena jende guztia kanpoan. Garo dute txek, bueno, gutxi. Eta egonitzenan ere oianean Ekuadorren, Amazonian, eta baina han ja herriak nahiko kaskarra dira, baina badutu, baina Afrika da bertze gauza bat. Beste mundu bat. Eta segitzen du igual, nik ikusten ditu dokumentalak, eta ez naiz egon nazio haunitzetan, berdin, Kenian bezala edo hola. Marruekos ja da bertze gauza bat, ba, ezin da konparatu. Baina bertzea Afrika guzia, bai, eta gustora gainintzen Sudafrikarat eta bai. Aipatu iazu ezagutzeko herrialde bat, horren buruan duzula Bolivia. Bai. Beste nora baitere joatea gustatuko litzaizuke, beste herrialderen batera buruan duzuna. Bai. Badut posibilidadea, eske lagun baten bidez, Ganberdu Bolivaraino, orai lagun hori dago Perun. Eta Peru ere omen da oso polita. Badira gero herri batzuk ez diatela, ez dakit oso politak omen dira, baina Kolombia eta horiek ez dakit, bakoitza badu bere maniak, Baina Bolivia, altiplanoa hanbizi dira irumila metro edo laumila metro, ez da zuaitz bat ere, den. Eta orai ba omen da bidiskalen zen uri hasten zenean, adios, ja handik etzinen ateatzen, aldera lokatza, autoa etzen gaten. Eta, bueno, han egun gutzian arrotze frituak eta jaten, eta ez dute beste galtzi. Eta ez dute kolesterolik, Ez dute kolesterolik, osea, nik gustora ezagutuko nuke hori. Europan, bueno, ez naute adibidez iparraldera, ez? Norvegiara edo ezakiz zer. Ezke, Patagonia ikusi ondoren, ja, zer dira, emengo fiordoak eta ezakiz zer. Ez naute sobera, eta gero, egon naiz Bizpairu aldiz Alemanian baino, hori dela bi urte egon ginen alabekin, gabonetan Alemanian, Polonian egon ginen aski polita, baino Alemanian, baino, izateko izakera, jendeain komportamentua edo izateko modua. Hotza.
Erran nuen, ez naiz sekulan etorriko Alemaniara. Egia, eh? Parkatu norbaitek entzuten badu, baina ni behintzat ez naiz, eta gero egon nintzen ere, egon nintzen hori dela urte batzuk, estatu Espainiako gobernuak hartu zituen 10 zuzendari, gateko Alemanierat ikusteko nola funtzionatzen zuten hango abesbatzek. Orduan ganginen, 6-7 ganginen, egon ginen han 10 egun. Ta bagenuen gure furgoneta bat, eramaten gituzten, gaur lo egin hemen, berze egun. Ibili ginen 3.000 edo 4.000 kilometro, eh? Koro desberdina. Jendea, Ez zitzaizu gustatu. Deus. Nosangi. Ta gero, iduridu jendea dagola, zer. Han Bremenen egon ginen, gaten zinen gu, bi alauak emazeta lauak, hiri barnatek, normal, eta karo, bizikleta handi doa, ez? Et, nahi gabe sartzen ginen igual bere tokian. Ta ez gazteak, ez Andre, baino adineko Andrea. Erran ordez, ez zuek, barkatu joan, buat, uiuka, dena uiuka. Bako, hau, zei jendea zu. Eta ni gorregatik, Europan, Rusia ere erraten, eta Rusia da, ez? Bakizu zer daukatuko goan ezagutzeko egunero eta gehiago, gure ingurua, hoi dut. Adibidez, Galizia enamoratu nago Galiziakin. Espero dut uda honetan, 14 urte naiz Galizian egaten udan. Igual Kantabria eta hoi, baino ezautzea eta asteko Nafarroa. Oaindik badira Tokio unitz... Askotan urrutira joaten gara, eh? Oaindik badira Tokio unitz ezautzen editu denak, eh? Adibidez, barkatu, baino orain dela gutxi egon nintzen, nazedeo de Ureder. Zora, gero, hor, arrioi de... nola da... gozalea, hor dago... arri bat eta jola prezipizio garnean. Bueno, eta daude, bueno, gero basoak eta dena, Nafarroa, osea, ari naiz gehiago hemengo gauza, bai, egita. Eta alde batetik horregatik, aeroportotara ez gatzatik, egia. Osongi, hemen ere disfrutatu daitekelako egazkinik hartu gabe. Osongi, beste alde batetik, hemen etxean zer gustoko duzu, mendia ala hondartza? Mendia. Mendia, nahiago duzu. Bai, honbe, ondartza eta hoia kantilatuak eta horrela, Galizian dira, buah, paisajeak badira izugarri, baino neri mendi bat. Berdin zaitzaz, piregun metrokoa, edo gauza da, altura batean egotea. Ja, ze gauzak ikusten diren emendik. Hoi ez dakin nork erraten zuen mendizale famatu batek, bai, erraten zuen, bueno, disfrutatzen da zuk, uste duzu, disfrutatzen dela 7.000 metroko mendi batean. Baina ni disfrutatzen dut, 1.000 metroko mendi batean disfrutatzen dut berdin, eh? Da gauza, han, aire hartzea eta ikustea eta hoi, bai, mendian, nahiago duzu. Iria ala herria, nahiago duzu. Ba, igual, astokeri bat errain dut, baina... baina ni irizalea naiz, eh? Zakit... dituzu gauza. Oiturak edo, ez? Bai, karo, eske, herri batean, koinean galditzen zara, eta igual, bai, irizalea, bai. Mitozalea zara? Bueno, superstiziosoa bai. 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 Hortan bai, bueno. Ez dakizu garramurtikoa naizelako edo hola naizelako. Baino, mitotan ez dut sinisten. Baina superstiziosoa bai. Edo zein gauza edo... igual erratea, bueno, hoi ez dut ezta... eta horakoa ditut pilo bat, baina bat erranen dizut. Igual gaten aizela... ensaiatzera edo ezakizer, edo emazte edo labi, bueno, musu. Eta ez zait brometan ere... bueno, igual da azkeneko musua. Ostra, ja azkeneko musua den, ez dut, bedo, aberria, igual akzidente bat badu den, edo ezakizer, edo zangozara gaten aitzelei, ziot erranen ere, bai, superstiziosoa bai, pixka bat bai, baina mito ez. Sinesten dut ikusten ditudan gauzak eta ikusten ditudanak erdiaren erdia.
Oso, bizitokiak bizipoza ematen dizu, zure kasuan Iruñak. Bai, ni Iruñan gustora bizi naiz. Oso, eta begira, bizi naiz San Jorgen, eh? Da, ai, ba, nola bizi zara San Jorgen? Pues San Jorgen bizi naiz primera. Eta gustora. Gustora. Nik erraten diot, begira. Ni San Jorgen, 40 urte horrela. Bai, 40 urte, ikastola eta honi nintzelaik, bai. Utzi ditut autoak han azten zaidalako, pues batzutan igual, atea dekia. Beste batzutan, kristala jautxia. Oraindik ez dit inork autoa aukitu. Beste batzuk igual, bakoitzak kontatuko ditu istorioak berak gertatzen zaion bezala. Nik behintzat alde hortatik. Ta gero ditu nire lagunak, dago aski ongi komunikatua, ni gau Iruñan ez dut auto hartzen, egiten dute Doinez edo Bilabesaz. Eta San Jorgeti pasatzen dira, 4 edo 5 Bilabesa. Osea, que gustora, bai, ni Iruñan gustora nago, oso. Oso ongi. Lasai eta ongi egoteko leku sekreturen bat baduzu? Edo lekuak, eta ekit. Lekua edo. Ni batzutan igual erdi brometan, erdi, bueno, brometan edo neri bakardadea atzaita jol, ez du problemarik ni, Bakarri bizitzea, dut emazteatu dut alabak, dena, eta uste du soziala naizela, baina bakartasuna edo bakardadea atzaita jola, eh? Eta batzutan erdi brometan, edo, ba, oie, ni galditzen mana, alarguna galditzen man nintzen horra, ba, igual sartuko nintzen kartujo. Ba, eta despertzen, ez bakarrik. Kartujo bat jezu ez dutela hitz egiten, bat dute bakoitza bere eto. Eta, ja, bertze aldetik, hoi, izatekotan igual, edolako toki berezi bat baino lasai egoteko. Osea, baino bertze toki bat ez... Etxean lasai egoten zaten. Bai, bai. Badu, nire lana, musika, eta dena, nire DVD-a. Baduzu entretenitzeko modua, ez? Bai, bai. Oso, irakurtzeko liburu bat, zein? Jo, nik irakurtzen dut, badut ere bizio bat irakurtzea. Irakurtzen dut latira, baina, bueno, orai irakurri dut, hirugarren aldiz dial Kijote, baina ida betiko topikoa, ez? Baina, liburu adibidez irakurri nuen, liburu horrek utzi ninduen, eta berriro, alba dut irakurri behar dut berriro, Padre Gumersindo Destellak idatzi duen, egon zen 3 urte presoa konfesatzen hil baino lehen, Zaragozan. Pastu ziren 2000 eta piko bere, kontatzen dituen historiak, da, azkeneko konfesioa, edo meza, fusilatu baino lehen. Irakurtzenen, 15 minuto baino gehiago, imposible. Jarritzen den bolo bat hemen, sabelan. Eta hoi da liburu bat horrek utzi nau. Gogorra. Eta karo, bera zen frailea, hogi puska bat, kontatzen du berak egitzen diarioa. Eta da diarioa, azkenean lortu dute. Lehen aterazun argitaratu zuen HB-ek, ez dakit nola jakin zuten argitan, baino zeuen kompletoraia, egin dute ja oso-osoa berak idatzi zuen bezala, bere oharrak bazitun bere gauzak. Eta, zer zenak eta zer, eta gero ere, ari naiz, bueno, liburu hau nitz, ari naiz irakurtzen, bukatu dut orai, bigarren aldia da, Las venas abiertas de Sudamérica, de América del Sur, de Galean. Hoi ere, baina edo zein, berdin zait, gustatzen zait, hauniz nire historia. Historia, ipuia, poesia ere gustatzen zait hauniz, denak, baina nik igual, azkeneko bolada honetan, geldituko nintzen Gumersindoren liburu horrek. Terrible, da terrible. Zinemara joatea gustatzen zaizu, filmeren bat? Gustatzen zait,
Zinea bai, ni ditut DVD haunitz eta haunitz pelikulak, eta oino gainera gustatzen zait ikustea bersio originalean, subtituloekin. Eta ez naiz haunitz gaten, ez, da alferkeria batzuta. Hombre, berri batek hartzen dutela eta egaten naiz, gainitzen gehiago. Baina, erraten du bat, total, hemendik urte baten buruan ikusiko dut, ez naiz gehiagi, gainitzen gehiago. Baina ez du denbori den. Hoi, baino bai, zine, pelikula gustatzen zait, haunitz, haunitz. Filmeren bat baduzu hola gustokoa? Gustokoa, joder, gustokoa, haunitz. Eskotan zaila, aukeratzen. Txarlotena denak, txarlotenak, buah. Gero, behiratu, ikusi ditut, zakitzen bat aldiz. El Padrino, bueno, Padrino. Gero, Tasio ere, Tasio hemengo pelikula batzuk. Gero, Bienvenido Mr. Marshall, eta, bueno. Denetari pixka. Denetari, denetari. Nik nire idea da, nire idea da, egunero. Eta nik gaztei ere erraten diet. Egunero, pelikula bat ikustea, pelikula ona, ikustea, da, liburu bat irakurtzea bezala igual, niretza da. Aina berazgarria da, pelikula hon bat ikustea. Pelikula honak eta berdin zain, ez du erran nahi denak dramak izan behar dutela, ez ez denetak eta humorezkoak, edo denetak, baino beti mensajea malima dute. Laupitokeria malima dira, bueno, hoi denbora pasatzeko bai, baino nik erraten dut, pelikula bat ikustea da, liburu bat irakurri bezala, igual. Eta nik hauniz gustatzen zaio. Oso, gibukatzen azteko, nola ikusten duztu euskararen evoluzioa, baina zu ikastola batean langilea izan eta gero. Hombre, badakit badela jendea, erraten duela oraindik lan haunitz egin behar dela, baina nik uste dut, nik beti erraten dut, jo, txiko, aurrera goazela. Nik bilabesan ikusten dut euskaraz ez egiten, eta oinez gaten naiz haunitz, haunitz Iruñatik barna, eta ikusten du jendea euskaraz ez egiten, eta ez dakit, nik pentsatzen dut, eta orai ere, kanpaina unekin dena euskeraz egitean, nik pentsatzen irratietan, dena euskeraz tarderaz, eta dena, gero telebizioneak, honbe, aurrera goazela, egiten aldirela gauza gehiago, me dudik gabe, baina nik konten nago, nik konten nago, pentsatzen dut, nik beti erraten dut, jo, eske egiten aldirela gauza gehiago, bai, honbe denetan, egiten alda gauza gehiago, baina ez nahiz kexatzen ezakit. Aurrera pausa asko eman dira, eh? Hori da, eman direla, eta orai ere gobernunek eman ditu ere pauso gehiago. Gehiago matan aldituela, bien, eta hombre, eta instituko dugu gehiago egitea. Baina aurrera, atzera dut logo, ni hor ez da pentsature. Aurrera goazela dudik gabe. Eta nik uste dut, ja, hau, vamos, hau, ja, ez du... bidea edo etorkizuna bezala galduko hau aurrera doa, eta hau hor dugu betirako. Osan, etorkizunari begira, nola imaginatzen duzu mundua hemendik 50 urtera? Edo nola gustatuko litzaizuke izatea? Beire, ni oso optimista naiz, baina alde hortatik oso pesimista naiz. Oso pesimista, Batzutan, momentu txarra pasatzen ditut ikusten dudala, begirazuzu, erabaki duia telediarioak ez ikustea. Ikusita nola dagoen mundua, ez? Ez que, gero, kapitalismo unekin, nora iritsi garen, eta nola dauden, eta medioak, prensa, nola dago usteldua, dena dago ekonomiaren inguruan, dena dago, ni pesimista nago. Bizitzen garen erritmo honekin, ez? Oso pesimista, nik uste du desberdintasunak aldi egunero eta haundiagoa direla. Zu ez gaztea, zu aurra bat zara, baina eta ez dizu desanimatu nahi, baina guk pastu ditugun temporada ez dakizuak ikusiko dituzuen, eh? Ez dakit, zoritxarrez, ez dakit. Igual erraten duten, eskai bibiamos mejor que lo que podíamos, no. Ez. Eta nola diren aberatsak aldi egunero eta aberatsagoak. Eta pobrea pobreago.
gero zer ari da gertatzen hor Afrikan, Sirian, ta dena, Ego Amerikan, Ego Amerika, nik Ego Amerika segitzen dut, haunitze bez, Venezuelako mugimenduak, Ekuador, Argentina ere begira orai, eta ikusiko dugu noiz arte aguantatzen, Bolivia bera, ikusiko dugu noiz arte aguantatzen, nik etorkizuna hortan, bakarrik hortan, ez nago batere optimista. Optimista. Ez. Bukatzen hasteko, aipatu diguzu lehenago, hiria gustoko duzula, hirietako eta herrietako harreman horiek nola ikusten dituzu? Edo ze hausnarketa egiten duzu, ba, gizakiok hirietan eta herrietan harremantzeko dugun moduei buruz? Elkartzeko hiriak eta herriak. Bai, edo hirietan eta herrietan lantzen diren harremanen inguruan. Ze hausnarketa egiten duzu? Bueno, ni ikusten dut aberatsagoa hiria. Herria, era hor Euskal Telebistarek ematen duena, ez da Zugarramurdiko kasua, kasu. Baino herri txiki infernu handi, Ai. Batzutan eta ez dakit ja adina dugunok eta pixka bat begirakada edo ez dakit zabalagoa dugunez herrien egiten diren problemilak eta hoia hortik ja pasatzen dugu hortik, ez? Ba, irian ere igual gertatzen da, berdintzu, baino baduzu zabaltasun hau. Herrietan da dena pixka bat estuagoa da dena edo zein gauzengatik eta egiten alduzu problemak edo ezak ezak. Ni alde hortatik errexago ikusten dut iria. Bai. Herria... Horregatik erran izun lehen, igual astokari bat erraten duela, baino behar bada nahizela, eta norbaite pentsatuko duz, unha zer du Zugarramurdi, ez, Zugarramurdikin nago, bueno, eta hor segitzen dut lanak eta lanak egiten, ez dut utzi. Baino hemen duzu bertze zabaltasuna, eta ateatzen zara, eta jasta, eta zakit. Bukatzeko, Fermin, zorion txu izateko errezeta bat, zein da? Zuri balia izan dizuna. Ba, zoriontsua, egiten dituzun gauzak gogoakin egitea. Edo zein gauza, gogoakin egitea. Eta orduan, bai gaten bazara jostatzera, gaten bazara lanera, gaten bazara edo zein tokira, gaten bazara telebizionera, elkarrizketa bat egitera. Zein, dena gogoakin egitea. Niretzat, bizitzan zoriontsua izatekoa da ilusionea ezeta, ilusionea. Edo zein, baina ilusione. Denik ikusten ditu jende honi zezuela ilusionik. Oie, joia. Ilusionea, eta nik horregatik lehen erran dizut. Ilusionea galtzen dudena, ai, adios. Ja, galdituko naiz, mutik zarra, ja, adios. Ilusionea, zerbait, egunero, baina jeiki egunero ilusionekin. Baina egunero, ez, noizean behin bai, ez, egunero, ja bakarrik, goizean, argia ikuste horregatik nire emazteak galdetzen dit, ze eguraldia egiten dut? Aski ona, ba, seguro. Euria egiten badu, ona da. Elurra egiten badu, ona da. Beroa egiten badu, beti ona. Pum. Eta hola bizi behar da, ilusioenak, eta jazta. Oso, mi Fermin, ba, mila esker, plazer bat, eta gonbiatuta zaude xaloan nahi duzunean parte. Bara, ba, mila esker zu. Mila esker. Eta urte berri hon. Oso, mi berdin. Thank you.
elkartean funtzio eta lan betetzen duguno da auzoan erakustea zer egiten den beste eragileek lana. Orduan, alde horretatik komunikazioan gaude guztiekin, eragile guztiekin, eta haien lana bultzatzea eta lagundu. Jendearen aldetik eta komisioen manatuta auzoan laguntzeko badugu ezberdinak. Izan dugu, orain dugu igual utxiago, baina 15 pertsona inguru egiten dugu lan. Batzar moduan lan egiten dugu eta komisioa pues, orain txai bertan badaude albistari bat, auzoko albistari bat ateratzeko, berria. Beste komisioan dugu jende asko lan egiten diagnostiko parte hartzaile bat egiten, badaramate 2 urte terdi, eta espero dugu aurten ja emaitzak ateratzea. Eta, bueno, auzo egunean lan egin, antolatu eta aldugun guztietan parte hartu. Auzotarrek egiten duten lan edo ez elkartean, pues, lehen esan dudan moduan, 15 pertsona gaude iraunkor lan egiten, baina bueno, egiten dugunean gauzak, pues, jende guztia laguntzen digu, horregatik ezin dugu kexa bat izan. Beti espero dugu gehiago, hori baino gehiago, baina bueno, nahiko jende dezente laguntzen digu. Elkartea antolatzean, bueno, elkartea, gu gehiago deitzen dugu batxarra, herri batxarra. Diruaren aldetik ez zuen kosturik, eta dena egiten genuen beste eragileen laguntzarekin. Estatutuak ez ditugu idatxitak, baina beti dira pues hori, batxarraren kontua. Eta hasiera batean pentsatu genuen batxar bat irekia auzotarren eta merkatarien elkartzeko. Bazegoen auzoan sortu zen iskanbila batzuk, auzotarrek batzuk salatu zuten zegoela segurtasunik, eta gero komunikabide batzuk pues, sartu ziren hor ara morraia, eta bueno, ematen zuen Arrosadia zela bueno, Afganistan. Eta gure nahia zen gehiago hori, aldatu irudi hori, eman zuten irudia, eta esatea eta demostratzea auzo on bat dela bizitzeko, bai dagoela arazori, baina leku guztietan bezala, gauza da konpontzea. Eta gero, bueno, auzoan badago nahiko kopuru etorkinak. Hori, pues, suertatzen da ere bai, iskanbilak. Baina, bueno, guk horretan ari gara eta aniztasunaren alde egiten ari gara tinko. Lehenengo hasi ginen auzoko eguna antolatzen koordinadora kulturalarekin batera. Gero antolatu dugu hemen atxean ikusten den bezala margoketak auzoan, ja paintzeko pizko bat, alaitasun nada bat emateko. Bueno, bai, etortzen diren beste eragileekin lan egin dugu, adibidez, pues, Iruña nola, aurten ere egin da artisten auzoa eta gure parte jarri dugu hor. Eta gure lehenengo lana izan zen lokala batzuk aurkitzea edo lortzea udalaren partetik. Azkenean lortu genuen hemen gauden lokal hau, orain konpontzen ari dira, nahiz eta bi urte eta piko pasa,
ibili gara aldugun moduan, baina, bueno, orain ja konpondu dute erdia eta hasiko gara hobetzen. Beste ekitaldi batzu da albiste bat atera behar nahi dugula orain, non jakingo den zer egiten den auzoan. Beste ez guk hainbeste egitea, baizik eta eragilek zer egiten duten. Eta hor badago nabarmena zenbat ekitaldi egiten diren auzoan. Hori ere egiten ari gara orain, ateratzen dugu hilabetero horri bat, non jartzen dugu ekitaldi guztia. Ekar, gure arazoa handiena da jendearekin harremanak izan edo informazioa transmititu. Ez? Eta horregatik aurten jarriko dugu indar guztia albistean. Xabier, eta hori non ikusi daiteke? Albiste hori aterako dugu paperean, baina baita ere digitalean. Hori izango da Facebook eta sare guztiak, eta gero jarriko dugu merkat dendetan hartzeko lehenengo ideia da hiru hilabetero, baina jendea jakiteko zer egiten den auzoan eta nola egiten den parte hartzeko gehien bat. Arrozadia bizirik ekonomikoki nahiz eta beharra txikia izan, lehenengo urtean egin genuen zazki erraldoi bat Eguberritan, non denda bakoitza jartzen zuen opari bat, eta azkenean atera ziren 60 piko produktu sarian. Horrek suposatu zuen diru sarrera bat, nahiko ongi egiteko, eta horrekin albistea pentsatzen dugu hastea. Eta gero kamiseta, txapak, eta bueno, osoko egunean jartzen da barra txiki bat, eta horrekin ja aurrera joaten gara. Naiz eta esan dudana, beharrak gutxi dira. Gehien bat, beste eragileek laguntzen digute pues, gauzak egiteko, edugu zer horrendo behar, eta hori. Arrozadia biziri, esan dudan bezala, sortu zen batxarra moduan. Hasiera batean, pues, izkanbila guzti horiekin, pues, 30-35 persona eritzen ginen. Gero, denborarekin, pues, hori jaitsi egin da, orain 15 normalki gara biltzen garenak. Biltzen gara 15ero, orduan lan majo da, ez da hilabeteko behin bat edo lau aldi ez urtean, ez? Orduan hori jaitsi da, baina esan dudan bezala jendea gero laguntzen digu. Baina elkartearen fuerte hori 15 persona. Aldaketa izan da hori, hasiera batean jendea apuntatzen da, baina gero pues lanarekin, bueno, badugu beste lanak ere bai, lana, etxea, dena zein dugu behar dugu. Orduan hori izan da aldaketa. Hasiera batean ere bai, jendearen aldetik edo adinaren aldetik jendea helduago zen, eta orduan kopurua jende gaztearen kopurua gutxiago. Gero denborarekin geratu direna dira gazteak, claro. Eta gazteien artean gehien emakumeak ere bai. Eta arrozadia biziriken emakumeak gehiena dira nagusi. eta gazteak ere. Arrozadiako batxarra duguna da eragile guztiekin eta gastronomiko elkartekin, jende guztiarekin oso erremanan onak eta estuak. Normalki dena egiten dugu batera eta alde horretatik ez dago ez da arazorik bat.
Orain dugun gabezi nagusia da, urrunago hiltzeko da jendearen falta. Jendea gehiago egongo baginateke, pues, gure lanak asko handiago eta izango laike. Baina, bueno, pensatzen dugu hori poliki-poliki behar dela, jendea konfiantza hartu behar du batxarran, eta jakin dezan, pues, gure gu gaude laguntzeko prez edozein momentuan. Arrozadia biziri partetik, auzoari aportatu dugunak edo eman diogun da lasaitasun bat, erakutsi dugu anistasuna posible dela, iskanbilari gabe, arazo batzu bai, baina iskanbilari gabe posible dela. Eta nik uste dut auzoak ikusi duela, ez dago iskanbilari, gaueko eskamila hori leku guztietan daude eta ganaren aldetik. Eta gero eman dioguna da, erakutsi dugu auzoan egiten den lana. Erakutsi dugu, demostratu egin dugu, auzoko eragile lan egiten dutela auzaren aldetik. Ez bakarri bere barrutik, baizik eta auzaren aldetik. Arrozadia edo Milagrosa edo Motxuelo edo Santa Maria la Real. Hainbeste izenak erabilita leku berbera deitzeko, pues, zaila da hartu zein den lehena, bigarrena. Lehenengo hasieran hemen ziren 8 bideak, bakarri ziren bide batzuk eta etxe batzuk desperdigaturik hortikan, eta ziren 8 bideak. Gero hor bazegoen taberna bat, eta bizi zen edo, bueno, historia nahiko nazia da. Eta el Motxuelo zela bandolero bat edo lako zerbait, baina, bueno, impuestoak kobratzeko, ez bandolero de pobrei emateko. Gero, gerra ostoian edo hortikan, pues, hasi ziren eraikuntzak egiten, baizik eta hasi zen pues, herriko jendea Iruñera bizitzera, eta hauzen, hauzo nagusia hartu zuela denbora horretan. Hasi ziren Los Paules, bueno, Elisa, konbentua edo eskola eraikitzen, eta hor jarri zuten Elisa bat, La Milagrosa duela, la Virgen de la Milagrosa. Orduan, udalean, bazegoen udala frankista. Eta haiek esaten zuten, auzokide batzuk eskatu zuten izen aldatzea, baizik eta normalki denominatzen zen El Motxuelo, baizik eta oso irangarri zela. Eta hartu zuten erabakia, inori konsultatu gabe, eta jarri zuten La Milagrosa. Naiz eta toponimiaren aldetik Arrozadia da. Hau da, hemen Fuerte el Príncipe eta Santa Mearen bi baluarte ziren, eta horien pean daude. Baina lekua zen oso kriston ura zegoen, eta Arrozadi bat. Orduan, toponimoki Arrozadia ditu behar zen. Baina, bueno, horien aldeti badaude gora berak, eta gero jendearen nahia edo oso asko lan egin behar da, eta, bueno, Milagrosa izena bai dela gauza bat inposaturik. Garai horietan, eraikuntzak egin ziren ahalden moduan. Bakoitza zuen bere lurzorua, eta betetzen zuen, eta ardun ez zuten usten apenas kaleak,
espaloiak oso estua dira, baizik eta probatzen zen dena eraikitzeko. Frankismo garaian gainera ez zuten arazori bat hori egiteko. Orduan oso kaotikoa da, osa, belardi falta, parkeen falta, eta orain, momentuan, bueno, pues, irekitzerakoan, bazterretan, ja, irekiri egin dira atzean dugun parkea, Ilargenea, eta iriki dira leku argi bat, baina oso gutxi. Aktuazioa izan behar leike asko handiago. Arrosadiako festak ekainaren lehen igandean dira. Eta normalki dira ostirala, larunbata eta igandea. Hor badago festa batzorde bat, prestatzen duela ekitalde guztiak. Eta bueno, festak polita dira, jendearen harremana bultzatzeko. Naiz eta lehen, hasierati Milagrosaren izenarekin hurbilduta edo eskusarekin, aitzakerekin, ospatzen ziren urriaren 12a, La Milagrosaren egunean, eta Espainiaren egunean. Orduan, hori aldatu zen orain dela 15 urte, eta ospatzen dira hori ekainean. Eguraldiari buruz irabazi dugu igual beroa, baina ura jarraitzen dugu izaten. Lehen esan dudan moduan, auzoaren sorreran gehien ziren herriko jendea etortzen zela Iruñera lan egitera eta bizitzera. Hori denbora auzoa ez da hunditu, ez da irekinik egin apenas, eta hori suposatu du jendearen zahartzea. Zahar asko daude. Baina gero beste aldetikan eta krisiarekin gehiago, etxeak ez dira oso onak eta zaharra dira, eta pues, etorkin asko hartu du alokairuan edo erosi du. Hori suposatu du nahiko kopuru handia dugula Arrosadian etorkinari buruz. Iaia iristen da ehuntik hogeira markatu. Eta hori lehen esan dudan bezala ere bai, pues, iskanbilak eta baina, bueno, nik uste du hor lanean ari garela eta gero hori ere bai, ekonomikoki gertatu da jendea pues, ekonomikoki ez du hainbeste dirurik. Orduan, kaleak, dendak, pues, dena itxi eginda, bueno, hor badago beste faktore batzuk, hipermerkatuak eta ber. Eta azken garaian da Iruñaren erdian iaia gaude, eta asko eraiki da Iruñaren bazterretan. Eta orain egiten ari dira diren eraikuntzak oso garestia dira eta ez dut esango lujuzkoa, baina maila altua. Orduan orain Plan Sur edo Arrosadia berria ditu dezakegu, hor eskatzen ari gara erakuntza publikoa, etxebizitza publikoa eta gazteentzako, baizik eta azken urte hauetan gazte gehienak joan egin behar dira, Errotxapeara, Sarregunera, Agustintxurira eta hemen ez zegoen erakuntza publika
eta babestu da, eta dena garestia da haientzako. Auzoko bizimodua apenas aldatu egin da. Egiten den bizia ez da asko kalekoa, inoiz ez da izan, bueno, lehengo urteetan bai, explosión demográficoan bai, baina gero beti izan da oso lasai bat, oso lasaia. Eta gero bai dagola, pues, olentxero, jaiak, Euskararen eguna, inauteriak, eta hori jendea parte hartzen du, baina hori hain jendea gaztea izanen, pues hori jitsi egin da bizka bat parte hartzea. Eta gero dendaren aldetik, pues claro, hipermerkatuak kriston mina egin du, UPN-ren politika oso mingarri izan da usarentzako. Badaude kaleak ez dagoela hasta denda bat, baina kale asko. Eta oso, eta dagona da, pues justo samar. Eta bakari limitatzen da, pues, janari pizko bat, baina adibidez, altzariak, erropa, erosteko, apenas ez dago. Hori ekarri dugu ere, bajera guzti horiek utxik izanen, pues, claro, nagusiek egin dute alokairu. Eta famatuak izan direna gazteen lokalak, ez? Kriston arazoak izan ditugu, izaten ari gara, ja gutxiago, ja ematen du udalak. Ja, por fin, sartu da, jarri du norma batzuk, eta ematen du hobeki dijoala, baina naiz eta orain dela hilabete bat edo bi, bazegoen izun gehiago eta salaketa gehiago. Baina uste du ja oso leku konkretuan daudela, ez da orain dela bi urte edo hiru bezala izan zela izugarria. Arrozadian aztarna historikoaren aldetik ez da hainbeste igual ikusteko. Baina gola, esan dudan bezala, Fuerte del Príncipe eta Fuerte de Santa María la Real. Direla, pues, baluerte bat bezala. Orduan, hori desegin esen zen dena, baina, bueno, auzoko alde, goiko aldean, pues, nabaritzen da alturaren desberdintasuna. Eta hortzen zegoen kokaturi. Baina, esan dudan bezala, dena aprobetsatu zen irekitzeko, eta ez dute zer utzi. Neiz eta aztarnak ez izan hain garrantzitsuak, igual. Ez dira hain historikoak. Baina, dira dagona. Arrozadian azken urtetan gutxi, azken 9 urtetan edo 8 urtetan eraiki den etxeak bueno, nahiko maila honakoak, garestiak ere, Iruñeko hurbiltasunarekin pues garestitzen du dena. Hori, nahiko garestia dira, baina auzoan bertan ez da asko eraikitzen eta ez dago lekure, beteta zegoen. Orain dagona egiteko da Arrozadia berria esan dezakegu, eta dira bazterra da unibertsitatearen aldetik. Suposatzen du nik hori Arrozadia bezala ez da hartuko edo bestela izango da auzo bat. Orain badugu 25.000 biztanleak, pues ez daki, horiekin ja hiri bat izango gara, ez bakarrik auzo bat. Bueno, Arrozadian hizkuntza badaude. Badaude gaztelera, euskara, bueno, ingelesa ez, baizik eta ez dago oraindik
British, errumaniarra, Afrikako, bueno, hori ingelesak, badaude, baina gehien bada gaztelania. Euskaraz, naiz eta ikastola bat izan, publikoa, eta orain, aurten hasi da aurreskola euskaraz, lehen aldiz. Eta, entzuten da, euskara entzuten da, baina joan behar da zara, igual, eko konkretu batzuk. Eta gero entzuten da, atentzioa jartzen baren baduzu. Ez da, nabarmena tabernetan edo denetan entzutea euskara. Baina, bueno, bada euskararen eguna, hori, ateratzen direlaan aurrak eskolati entzuten da. Bazegoen euskaltegi bat ere, Arrosadia, baina jendearen falta itxi zen. Baina, bueno, euskera nik uste dut maila badago. Eta egiten diren ekitaldi guztietan beti erabiltzen da euskara eta gaztelania. Eta alde horretatik kalean ikusten dena nik uste dut euskera, bueno, errepresentatuta dagoela. Ekitaldi asko ugari dago eta arrakastatxoenak seguroena olentxeroa da. Biltzen du jende pilo bat, betidanik, eta jarraitzen du, naiz eta urte batzuk izan dugu kriston trabak egiteko, poliziaren segida eta dena, baina jarraitzen du izaten oso arrakastatxoa. Eta festak ere bai badaude ekimen batzuk, adibidez, kaldereteak edo gaueko kontzertuak eta hori, oso arrakastatxoa dira. Eren parte nabarmenak apenas dauka oso nabarmenak. Badaude puntu batzuk, pues, daudela kale batzuk poteozkoa direla, bueno, kale bat. Ez dago besterik. Eta gero badago ilargienea parkea, bueno, polita dela. Baina gero auzoa bezala dena etxeak eta kaleak eta espaioi txikiak, oso estuak. Hombre, ez da oso bizi garenok ikusten dugu ongi bizi beti ikusi dugulako horrela. Baina leku, bueno, pues hori, afaltzera joan, taberna ezagun batxutara, Iruñan ezagunak gainera, eta, bueno, pote batzuk. Gero Peña San Fermin dago, eta hor bizita daiteke, eta asko animatzen du Peña auzoa, egiten du kriston ekitaldi, eta gehiegi askorik ez. Arrosadiako egitura urbanistikoa oso desberdina da, baina ona ez da bat. Badugu hiru edo lau alde nabarmenak edo bereziak, adibidez Milagrosa, Paules Petik hori kriston etxea daude, altuak, kalea txikiak, espaloiak estuak, gero ja beko, osoko beko partea irekiagoa da, naiz eta eraikuntzak ere altua dira, badaude kasas, kaja horroz deritzen dena, eta hori bai merkea dira, eta zaharrak eta egia zan txarrak. Gero badugu Goroabe kaletik ondokoak, hor ere bai, oso kale estuak, eraikuntza ez dira altuak, baina dena eraikuntza dira.
Eta gero dago Santa Maria la Real, hor etxe altua dira, baina pues, ez kaleak handiagoa dira, espaloiak ere bai, eta gero badago pues, espazio irekiak nahiko ongi dago Santa Maria la Real. Naiz eta etxeak oso altuak izan, ongi, osea, ongi bizitzeko. Eta, bueno, badago denetari, baina ona, bueno, igual Santa Maria la Real posible da esatea, baina denak aldapa dira ere, bai, jende zarrentzako oso gaizki. Eta egin den azken urteetan lana igogailua paratzeko eta hori, bueno, pues, poliki-poliki ja betetzen ari da osoa. Eta gero badaude bi igogailu publikoak, Isaac Albenizen eta Iturramara joateko, eta hori asko hobetu du. Auzaren azpiegituraren aldetik badugu denetaz, badugu ikastola publikoa, badugu aurretxea publika eta euskaraz, gero badago beste ikastola bat hori da alemanieraz eta gazteleraz. Eta hori hezkuntzari dagokio. Badago osasun zentro bat, baina, bueno, auzoa badago banatuta bi zentrutan. Beste bat, osasun zentrotan banatuta dago, bata da hemen behan eta bestea da Agoizkalean. Gero badago oso unitate bat. Eta orain badugu jendearen beharretara asetzeko hemen dugun zentroa. Guk erabiltzen ari garena, gu eta eragile asko duzuan. Naiz eta egoera txarran egon, bueno, pues azken lau hilabetean hartu dute ja fundamentozko lanak eta, bueno, uste dut hurrengo hilabeterako izango dugula prest. Gero publikoak unibertsitatea dugu ondoan, baina, bueno, nik uste dut. Eta gero, badago bi igerileku, bata publikoa eta bestea pribatua. Oberena pribatua eta Larrabide publikoa. Kulturaren aldetik badugu liburutegia Isaac Albeniz kalean, oso liburutegia txikia, ordutegi oso txarrarekin, murriztua, orain ematen du hasi direla denbora gehiago, baina asko oso betxeko. Lekua oso zaila da iristeko, aldapa fuerte batean dago. Eta lekua txikia da ere bai. Eta gero, parte hartzeari buruz ere bai, Zibibos bat dago, oso txikia. Badago Jose Vila Eskoletan beko aldean. Oso txikia eta orain arte traba asko zuen erabiltzeko. Orain udala berriarekin asko ireki da, ja erabil dezakegu zailtasunik gabe eta alde horretatik ongi. Orain aldetik ere igerilekuak, baina badago polideportibo, polikildoki bat, Arrosadia, baina oso erabili gutxi dauka osoan, eta Iruña osoan gutxi daude eta badago kriston kirolariak eta dena kopatuta dago. Oso zaila da, inkluso festetan erabiltzeko zailtasuna dugu. Arrosadian behar nagusia duguna izan da igual inbertsio gehiago
elkar bizitzan. Plan bat ongi egoteko etorkinak eta bueno, eta guk ikasteko hemengoak ere bai, denok ikasi behar dugu. Eta orain badago Joar elkartea kriston lana egiten ari dela, baina orain arte izan dela dirurik gabe, dena bolondrez, eta hori horrela oso zaila da. Ja, hartu, lortu dute gobernu, Nafarroako gobernutik subentzioa eta ja egiten ari dira lan on bat. Baina hori da aurraren aldetik. Guk behar dugu ere bai ikasi nola bizi eta nola harremana nola izan. Gero badaude espazio libre egiteko. Hori zaila da, inbertsioa handia da, eta hori suposatzen du etxea bota, ez dago besterik. Orduan oso zaila da eta nik uste dut igual ez dela egingo, baina beharra bai dela. Eta behar gehiago nik uste dut dela elkarbizitza, bultzatzea. Badaude espaloi batzuk igual hobetu daitezkela, baina ez da esan beharrezkoa dela eta ezin dela utzi pasa. Dena hobe daiteke, baina auzoaren alde positiboak esango nukenik zaila da, dena positiboa da, leku lasaia da bizitzeko. Eta arazori gabe, bakoitza bere etxea, baina bueno, hori parte hartzeari buruz pues, txarra da. Baina bueno, lekua bizitzeko ongi dago. Ez dauka gero hori egiten baldin bazara elkarte asko daude, biltzeko jendearekin, baina gehien bada hori elkar ezagutzea eta egotea. Baina bueno, hori daramagun biziekin pues zaila da. Beti lanean edo gauza bat egiten, apuntatu alde batean bestean, orduan hori gauza galtzen du. Bueno, Arrosadian udalarekin kriston gora berak izan ditugu betidanik. Arazo fuerte eta desegokiak, oza, txarrak. Hori alde batetik, bueno, esan nahi dut orain arte, orain ja ematen du hobetzen ari dela, baina orain arte oso gaizki ibili gara, beti subentzioarekin, beti murrizten, ez ematen, edozein aitzaki atera ez emateko, eta gehien bat dena guk egin dugu. Udalarekin izan dugun harremana gehiago dira, pues, hemen dugun gaie plaza gu deritxoguna, haiek ez dakit nola deitzen dute, eta hor guk eskatu genuen parke bat egitea eta ez eraiki. Pues, azkenian hor dago eraikia, ez? Ba, falta zaigun auzoan eraikia dira, pues hor daude. Eta egin digute hor egon behar zen parkea egin dute frentean eta pasatu behar dugu errepide bat, lau karrilak eta nahiko azkar ibiltzen direla kotxeak. Hori, eta orduan, bueno, hemen izan ziren oso baratza, herri baratzak izan ziren, eta jendea mugitu zen horregatik, alde horretatik, eta ezen ezer lortu. Inoiz ez dugu ezer lortu udalatik. Azken, UPN-ren azken urtean lortu genuen hau, eta, bueno, pues, Arrosaia bizirik atera ginen, publizitateko kanpaina edo kanpaina fuerte batekin
eta joarren beharrak asetzeko ere bai, baizik eta ez zuten lokalik, eta egun ikuste dut komisioi hori oso lan ona egin zuela, eta lortu genuen hau UPNren eskutik. Baina baldintza oso txarretan eta dena limitatua egin nahi dut hau ez, egin nahi dut hau ez. Orain ja hori irekiagoa da, irabili dezake edonor, normala den bezala, eta orain berriz markotzen ari dira eta ondo apaintzen, eta nik uste dut ongi izan garela. Bueno, hemen gaude Floristan plaza, orain duela izena, gu beti dani plaza gaie deitu dugu. Eta hemen ikus daiteke auzoaren aldaketa. Hemen atzean duguna da, nora irikitzen zen, 40-50 urtetan, eta nire eskubian nora irikitzen zen orain dela bi urte. Atzean dugu aurreskola berria, orain euskaraz dela, lehenengo urtetik. Eta ikus dezakegu ezkerraldean ere bai igerilekuak, bai prebatua, bai publikoak. Bueno, leku berean ikusi dezakegu beste aldean, eta orain nire atzean Hegoalde ikastola berritu egin zutela orain dela urte batzuk, eta nire ezkerrean auzo etxea. Lehen zela aurreskola bat, eta orain auzo etxea bezala erabiltzen dugu. Eta hemen da errepide berria, laukarrilekoa eta oso arriskutsua. Bueno, hemen gaude Gaztanbide kalean, hau da adibide bat nola geratu den komertzio auzoan. Ikusten baldin baduzu ez dago ezta denda bat irekia. Eta kale hau da gehien bat ematen duela gazte lokaletan. Bueno, hemen gaude Isaac Albeniz kalean, hemen atzean daukat igogailua, oso ona izan dela auzoarentzako, nahiz eta eskilarak oso fuerteak geratu dira, eta hemen dugu liburutegia, denda ondi bat, bueno, eroski bat, nahiz eta gutxi egon eroski bai dago. Eroski kaprabo eta horiek hori bai daude. Eta beste aldean, hemen liburutegia txikia eta ikusten baldin baduzue dena aldapa, jendea ibiltzeko, pertsona helduak. Eta beko partea Poteosko kalea, hor ibiltzen da jende asko, peatonala den kale bakarra, hori eskatzen ari gara ere bai. Baina kale bakarra oso osoan hau da.
saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.